Aupa Igor, Hau pasuan, zer moduz? hemen txakur ateratzen. Bai, Bai, Hemen bizi altzea bazo. bai. Gizu, azkenien bizi eta lan leku berien, jaitzen zeta lanien zauz beti. Nolatan etorri zinean ba ona bizitzea? Azkenean umea euki gendun eta nik bizi sortzen dizu piscinaz. Baina umea gaz jazin jot buelta askorik, Zer gartz? Hola. Zure jatetxeak Igor izena du Betixu. Bai, azkenien petizu, zan nahi du hemengo jatorrizko behizien. Bizigoa da, ez? Gorrigoa eta txikiagoa agian. Bai, hone baino askoz biziagoa eta txikago diez. Horren genio bizia daukala Mateu. Bai, nahiko gerra da. Azkenien ezi hartzen dago eta beti da bide bueltaka honegaz. Eta puska biteu? Ba, puzka bez, baina dobla eta bai. Bai, Bai, Porto ikutzen egon. bai, beti.